Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Atzo arratsaldean udara iritsi zen Euskal Herrira. Txoko askotan nabaritu ez dugun arren. Baina hala ere pozik gaude. Alde batetik uda heldu delako eta bestetik gaur ekainak 21 musikaren festa ospatzeko eguna delako. Bai, La Fête de la Musique. Eta egun honek nola ez irratian du bere jatorria. Musikaren festa Joel Cohen musikari estatu batuarrak irudikatu zuen 1976an. Garai hartan, Radio France, France Music irratian lan egiten zuenak. Cohenek kate honetarako Saturnales de la Musique egitea proposatu zuen, ekainaren 21 eta abenduaren 21 bi solstizioetan. Oi, azento hartu. Aue. Eta 81 urrian, Maurice Fleuret, Frantziako Kultura Ministerioko musika eta dantza zuzendari bihurtu zen, Jack Langek hala eskatuta. Frantsesen kulturoiturei buruzko ikerketa egin zuen 1982an, ondorioztatu zuen, bi gaztetik batek musika tresna bat jotzen zutela eta hori jakin zuenean, jendea kalera jotzera ateatzerakin hasi zen ametxetan. Lehen aldiz, 1982an gertatu zen hori Parisen eta Fête de la Musique izena jarri zioten. Ordutik, jaialdia nazioarteko fenomeno bihurtu da. Egun berean ospatzen dena 120 herrialdetako 700 hiritan baino gehiagotan. Eta noski, Euskal Herrian ere ospatzen dugu festa. Donostian adibidez, musikaren eguna dela aprobetxatuz, adarra saria entregatzen dute. Aurtengoa, Errobi taldeak jasoko du. Seme sanoa, ezkondu gabe, bakarrik gelditu, mendi gaineko elur xuria, etxaiek dute zikindu. Hori ikusiz ama Euskadi, nigar hauen ez da lotu. Nigar hauen ez da lotu. Errobi, Aine Dualde eta Michel Duko Euskal Folk Rock bikoteak gaur arratsaldeko 7:00 Victoria Eugenia Antzokiko holtzan jasoko du saria eta segidan kontzertua eskainiko du. Merezitakoa da oso. Saria banatzen duen batzordeak honela argudiatu du. Errobi taldea erabakigarria izan zen rock progresiboa eta psikodelia euskal musikan barneratzeko. 1973tik 1985 arte, Aine Dualde eta Michel Duko buru zituen laukotea euskal musikaren abangoardian jarri zen, eta Euskal Herrian goraipamen gehien jasotako diskoetako bat ekoitzi zuen, Ametsaren bidea. Zubi bat eraiki zuten belaunaldien artean, eta sortu zituzten abestietako asko gehitu dira herri ondarean. Adarra saria gainera 10. urteurrena du aurtengoa. Euskal musikaren arloan garrantzi edo eragin bereziko ibilbidea egin duen edo egiten ari den artista bati ematen zaio. Orain arte, Mikel Aboak, Ruper Ordorikak, Benito Lertxundik, Fermin Muguruzak, Anarik, Berri Txarrak taldeak, Kepa Junkerak, Amaia Zubiriak, Joseba Tapiak eta Ze Amaiz taldeak jaso dute. Fermin esan duzu? Bai, esango nuke baietz. Gazte bat, drogaz ditzen da, atrakoak, ikete terrorista bat, denak, paperetan daude, zu, atrapatu arte,
duzu inoiz ezer ulertuko, zuretzat kalean gertatzen dena. Kortatu musika taldeak lehen maketa kaleratu zuenetik 40 urte bete ziren eren egun eta efemeridearekin bat eginez Fermin Muguruzak 2025ean mundu mailako bira bati ekingo diola iragarri zuen. Hala, Europa, Amerika eta Asiako hainbat hiritara iritsiko da Muguruzaren bira. Eta Euskal Herrian geldialdi bakarra iragarri du. Donostiako Anoeta estadioan 2025ko ekainaren 14ean. Donostiako kontzertu honetarako sarrerak igande honetan hilak 23 goizeko 9etan eskuratu ahal izango dira. Tira, naizeko arpidedunek ez dute igandera arte itxaron beharrik izan. Izan ere, naizek 2000 sarrera jarri zituen bere arpidedunentzat eta prezio ofiziala baino merkeago gainera. Baina sentitzen dugu, hauek ere agortu egin dira. Ore. Ez daki zer pasatzen den azken aldi ondan, jendea zirela dantzatzen zarritan. Zerbait ikusteko adubi faltainera Los frecuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 eskatu. Irratikoak antziren bititzen zuzenean paella jango zutela. Eta pitita sarri bere muturretan saltza zudela kontuatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Ba, jarrai dezagun sarrerak minutuetan ez, sarrerak segunduetan saltzen dituen beste artista batekin. Gaurko egunez jaio baitzen Lana Del Rey, estatubatuar abeslari, konposatzaile, poeta eta ekoizlea. Bere estilo malenkoniatxu eta erromantikoagatik da ezaguna, eta baita bere bideoklipen estilo zinematografikoarengatik. 6 aldiz izendatu dute Grammy sarietarako eta behin Urrezko Globo sarietarako. Oso ezaguna egintzen bere Summertime Sadness abestia, udara triste guztien ere serkia. Eta gaurkoan oso identifikatuta sentitzen naiz ni berarekin, Gaurtik aurrera egunak motzagoak izango dira. Bueno, Inigo irentsi dezu ala zer. Ez. Baby, the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. I'm fine, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know. Egia esan berezia behar du izan musikaren egunean jaio eta musika zure egibide bihurtzak Lana Del Rey bezala edo gaurko egunez jaiotako Jose Manuel Arturo Tomas Txao Ortegak bezala. Guretzat Manu Txao. Barkatu ego Juri, egibide esan dezu, Bai, ogibide horrez, ez, baina, buah, Baina irutu gustatu zait. zaizu, bai, ni ere, bai. Ogibide baino gehiago. Hobeto egibide. Zenek ezaren geniala izatea, ego Juri. Nahi gabe. Bai, nahi gabe. Bueno, esan bezala Manu Txao, 1971 ekainaren 21 jaio zen, Parisen ama, Bilbotarra eta aita Lugokoa ies egin behar izan zuten frankismo garaian 14 urte zituela sortu zuen bere lehen taldea. Eta ordutik, ez da gelditu. Manu Txao bihar Galizian arituko da, Ogobre jaialdian, baina sarrerak agortuta daude. Datorren igandean berriz, Katalunian arituko da, L'Hospital de Llobregaten, eta sarrerak ere agortuta daude. Bigarren data bat ere egingo du hiri hartan, baina zer? Sarrerak agortuta daude. Ai, ama. Entre tu mis ideas o aquellos silencios, soy un hombre perdido. Si me das a elegir entre tú y la gloria, pa' que lleve la gloria de mí o a por los siglos. Atento. Si me das a elegir entre tú y ese cielo donde libre es el vuelo pa' llegar al olvido. Si me das a elegir, me quedo contigo. Los que Baina badakizu ezer,
egunero ehundaka kontzertu, antzerki eta dantza emanaldi egiten direla eta sarrerak ez direla amaitzen. Horregatik Oianak astebururako arte eszenikoen agenda prestatu digu. Mundu bat dago, soldauta zaratago. Bai, herriko festak bete-betean daude eta beraz, egia da emanaldia gutxitu egin direla egun hauetan, baina badaukagu oraindik ere zer proposatu. Herritako festak, hor bai ez dela soldautik gertatzen. Kontzertuak doan, garagardoa prezio duinean txosnan eta jendea pozpozik, tira. Az gaitezen saioarekin nik festarik festa joan nahi dut, eta? Ez gauza asko ezagutu munduan, bada zertxo baita hartu nahi dut kontuan, ez daki nola esplikatu kantuan, eskatxa bat dut hemen ere onduan. Gure bizitza, huerga eta parranda, gero egun ez lo egiten dugu ezan da, horren errudun etxaien bat izan da, gunu gabiltzan seguru bera handa. Festari festa lan egin behar gauero, festari festa hor nabil ni egunero. Lan pixkatin beharko dugu bai, arte estenikon agendaz gain, gaur Aritza Rodriguez aktorea, akrobata, musikari, artista etorriko da gurera, kafe utxartzera. Eta Dona Pelaniz Nieto dator Inside Out 2 pelikulaz hitz egitera. Duela egun batzuk estrenatu zen emozioak oinarri dituen pelikularen bigarren atala. Beraz, badakizue, entzun adi. Ni laranjaz jantzita etorri naiz antxietate pertsonaiari omenaldia egiteko. Oso aproposa egun hauetarako. Tira, baiet irratsaio amaitzean bere este emozioren bat gaien du. Ez jakin nimarrunik ere arropa ere egokiak hartzeko, baina gu hemen goxo egon gara eta ziurdunarekin ere goxotasun hori izango dugu. Noski. Azteko pres gaude ezta. Are we ready? We are ready. Kontutxo gehiago ere baditu gozoekin elkarra banatzeko, maite dutak, bizi bisexualitatea festaren nondik norakoak, zuen txateko komentarioak, beraz, asaitezen. Ekainak 21 ditu, eta gaur, ostirala da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Donostiarra #1, Oiana Maritorena genbe. Egunon! Egunon! Zuekin Donostiarra #2, Gartxoto Unzain Letona. Argitu barko jazu hori, baina #2, baina egunon, baita zuri ere, oieri, baita zuri ere. Bueno, tiratan igo Juri Zeizalandia nauzue Donostiarra number 0, no number. Esan dugu gaur ekainako 20 dituela, esan dugu gaur musikaren festa ospatzen dela, eta gaurko egunez jaizela Manu Txao. Eta entzun ditugu abesti honen segundutxo batzuk, baina esan dut, nik gehiago entzun nahi dut, ze bertsio hau zoragarria iruditzen zait, beraz, honekin emango diogu hasiera ofiziala irratsaioari. Entre tú y la gloria, pa' que lleve la gloria de mí, o a por los siglos, si me das a elegir, entre tú y ese cielo, donde libre es el vuelo, pa' llegar al olvido, si me das a elegir, me quedo contigo, los que
Bueno, tira, aipatu beharko dugu, zergatik esan dudan Donostiarra number 1 eta Donostiarra number 2 niretzat... A ver. Ui, biako zondo, Biako zondo. Biako zondo, baina, esan nahi dut, hemen txatean jarri dute ze ona gaur bi Donostiar. Jarri dute? Claro, konturatu dira, eta claro, horregatik izan dut, aipamena egin beharko diotnik honi, baina, bueno, zuek ere, Donostiarraz, zuen maite duta, elkar banatu beharko diguzu, ezta? Bai, zein hasi behar da. Oiana, Number one, nahi badu, ez? Nik hasi behar dut, katxiz. Bueno, ni maite dut batekin nentorren, baina nintzen gogoratzen egia da. Ja, enekin ez dakit segunetan bizigean, ekainaren 21 musikaren eguna dela, eta orduan pixkat bi maite dut, aipatuko ditut. Egia da, nik garaibatean musika agian gehiago entzuten nuela, gogoratzen dut, hasieran bizikletaz Donostiatik, ibiltzen nintzenean, kaskoekin joaten nintzela, garai batean altzen, gero debekatu intzuten, bagian zu musika entzuten joaten zea, ez da gartxot? Bai. Debekatu intzuten? Gaizki, noski. Noiz? Aspaldi, ja, Ziaten abisatu. Ja. Eta orduan, bueno, orain ja ez dut adin beste entzuten, baina berriz ere hasi naiz konektatzen edo gehiago entzuten, eta egia da konturatzen naizela neri zenbat ematen didan musika. Nik egia da, dantzatzek asko maite dudala, eta ginenetan dantzatzen dudala, eta musika entzun eta gorputzean eragiten duen hori, oso politia iruditzen zait, zirraragarria. Eta aipatzen ari ginenean musikaren eguna, gogoratu dut, eta instrumentuak ere aipatu ditugu, eta nik txikitan eskusoinua eta pianoa ikasi nituen, eta oroitzapen oso politiak ekartzen dizkit. Egia da solfeoa ere egiten nuela, solfeoan agian ez nuen ainain ondo pasatzen, ze ikasi nun, bai? Baina, musikarioa oroar nere maite duta eskaini nahi nion gaur, transmititzen duen guztiagatik, eragiten duenan guztiagatik, unkitzen gaituen guztiagatik, eta gozagarria delako adibidez kontzertuetara edo eta etxean musika jartzea. Baina nere maite duta berezen, ze aurrekoan esan nuen, jende asko zebereko jaden, eta aztu iten ditugula beste noiz baitere aipatu dut, ez dudala bat ere maite, etxeko atarian norbait topatu, eta egur ez esatea. Gorroto dut, ez dut ulertzen, eta atzerritar asko dauden irera ikinen, eta ez dut ulertzen zergatik sartzen direnen, eta pertsona bat hor ikusten badute, ez duten ezer esaten, eta beti esaten dut, kaixo, eta ez dute, ozenago esaten dut, aizu barkatu. Ez? Pertsona bat naiz. Baina gaur maite dut, kontrakoa gertatu zai, trenez etorri naiz, eta tren geltokira iritsi naizenean, bertako langileak egunon esaten du, beti iristen den bakoitzari esaten dio, eta esanet, hori bai da jarrera. Groseko paradakoa, idoloa. Bai. Eta esanet, hola eguna hasi daiteke, eta ordu maite dut, hori, Jesus, ez da bate kostatzen, ez? Egunon, dona ondo? Itzalita dauka barkatu, nik eragin dut hori, barkatu. Hoixe. Ez dela ezer kostatzen jendea agurtzea eta politia dela. Eta elkar, zaintza bat ere badela. Así que hoxe maite duta, geltokiko gizon horri. Bai, gatxot? Ez, hola... Eskualtxatu du, ez? Eski, off-record nere maite dudarentzako banda sonora eskatu nahi duzu. Bale, zen nahi duzu. Mars Voltaren Asilos Magdalena jartzea badukazu? Jakinen. Asilos Magdalena deitzen da. Izan ere, bueno, nere txanda zen, ez? Bigarren baiako Donostiarraren txanda zen, ez? Girotzeko nioen. Nere gaurko maite duta da, atzo Dock of the Bay, horren baitan ikusi nuen dokumental bat. Esango dut, maite dut ez bezala pixkat, ez dakit noraino nagoen, baina horreaino nago, gauzen izenburuak inglesez izatarena. Ez dakit zein okurritu zitzaion Experience, Cheesecake, Dock of the Bay eta gauza guzti hauek gure gizartean hainbeste zentralizatzea, ez dakit film laburren astea jartzea badago eta ez du horrelako izen pomposorik behar, hori nere maite dut eza. Baina maite dut, bertan ikusi nuen dokumental bat, eta musika hau eskatu dizut, zen Mars Volta eta The Drive-In taldeko Omar eta Cedric taldekiden inguruko dokumental bat zen. Ez dakit ezagutzen dituzuen, baina bitipo hauek badukate talde eta ekarpen asko egin diote musikari, baina beraien bien arteko harremana da oso kuriosoa, oso txikitan ezagutu ziren, eta geroztik bilaka talde egin dituzte dokumentalean azaltzen den bezala, horietan ezagunenak At the Drive-In eta entzuten ari garen The Mars Volta, baina oso kuriosoa zen dokumentalak beraien erlazioa
azaltzen du, ibilbideaz aparte. Gainera, bietako batek 7 urte zituenetik kamaraz grabatu du dena, eta orduan erakusten dare kamara zarrakin grabatutako irudietan, gaur egun arte ze ibilbide ekarri duten, eta benetan gustatu zitzaien, maite nuen beraien harremana zen da, maitasun harreman izugarri bat, bi musikarien artean, nola ez badituena gailurrak eta zuloak, baina esplikatzen zuen dokumentalak izugarrizko sakontasunarekin eta izugarri gustatu zitzaidan. Gainera, oian aipatu duzun, maite duzun musika hori ere da aitzakia eta beraien bizibide eta egibide. Eta izugarri gustatu zitzaidan, 2 ordu irauten zuen, ustez normalean luze egia den pelikula bat dirudi horrek, baina tita pasa zitzaidan eta gomendatzen diot, ez dakit noiz aterako den, baina musikazale eta horrela bizitzazale den orori ateratzen denean Cedric and Omar deitzen da, bien izenak dira. Baina dituzte izen batzuk, atzo esaten unik, gartxotun zain, eta ondoan egon ere lagun Joseba Bernardokin esaten un. Ze izen dazka gutan, eri da nahiko beresia da, baina hau edia Omar Rodríguez López, hola, akiston afroakin, eta bestea da Cedric Bixler Zabala, uberekin, eta hola, dia El Pasoko afrodun batzuk, eta esaten, eski, ja, izen horrekin ibilbide erdia inda dakazu, baina ez, serio jarrita, izugarri gustatu zitzaidan dokumentala, eta oso zalean ez, musika taldeen dokumentalena, baina hau, 10 bat ematen diot, aten, esango luketen bezala. Cargo una navaja, Dios mío, para ti. Cuántas veces me mordiste y cuántas veces yo me fui y ya no estoy enamorado con tus mentiras. Eta Dona Peien izenetok gurean dagoenez, berari ere galdetuko diogu ea zer maite duen, ez dakit prestatuta ekarri duen ala, ez? Ekarri dut prestatuta maite dut bat, baina nik uste bizitzan gertatzen den bezala, buelta bat eman dut furgonetarekin, ze pentsatzen nuen hemen ezintzela aparkatu, eta ezakite aparkatu daiteken ez, baina aparkatu. Gaur bai bihar ez, Vale, eta orduan, aurkitu naiz, topatu naiz bidean, senyora batekin, zegala bere handadorean, bere ibilgailu hortan, trabankulo bat montatuta, aterkia eusteko, eta orduan, asko maite dut, trabankulo hori, senyora hori, eta gora, kalean dauden senyorak. Gora. Yo no me quedo. Bueno, txata ez dut irakurri, baina hemen aritu dira ez, aritu garenean hizketan sarrerak agortzen direla, arpidenuentzako naizeko sarrerak Fermin Muguruzaren kontzerturako agortu direla, Manu Txaukurrengo 3 kontzertu eta garako sarrerak ere agortu dituela, jarri du Gorkak. Dena agortuta, ze gertatzen da sarrerekin, jendea zoratuta dago. Bai, eta begira, aprobetxatuko dut esateko, gaurko egunez argitaratu zela berria egunkariko lehen alea, 2003an izango zen, uste dut, eta duela egun batzuk honen inguruko oso... Irakurri nuen. Interesgarria iruditu zitzaidan. Ferminek gainera hitz egiten zuen, ez? Bai, eta edo Lider Nandok ere hitz egiten zuen, eta jende gehiago ere hitz egiten zuen kontzertuan, reportai hortan, Peio Reparazek, soldautaren kontzeptuaz, beraz, gomendagarria. Y si me quedo sin alas, además me muero por ti. Maite dutak ere jarri dituzte, nire maite duta da gaur naiz irratiko bisita egingo dut, ze ilusioa, nire irrati favoritoa ikustea. Ederrak zeate, nire egunak alaitzagatik, Gorka. Zuai ederra, zure bisitengatik eta zure ilusioarengatik eta... Nik Gorkari emango nioke adarra saria. Errobikoak ere maite ditut, Gorka uste dut ez dela musikaria, da musika kontsumitzaia, baina... Baina nola gaur hori itzegin dugun, emango nioke. Utziazu, ez? Esan du, dantzatzen aritu dela, indiokarrek ere gaurko nota jarri dizkigu, oso ondo aritu mentzarete dantzan. Bai, baina zuri horresan ez du pixka. Antzaren ez ni eskaz? Baina, nota hona jarri dizuan ere, Ja, ez dakit ba. Ni oso posti nago zen, zakit sari bat merezi dudan, edo jefeakin itzein goeten... ez prometanen ez, baina gogoratzen zate hemen dantzalen iraultza zeinek ekarri zuen, ez? Bai, zu izan zinen. Ez dakazu horre txaloen efektua ondola da? Noski bai, etzuk nahi dizuna, zuretzako.
Eskertzen da, zen... Hola, bapatekotasun hau, bai, humiltasunetik ateran bapatekotasun hau eskertzen da, zen... Eskertzen diot nere buruari. Eskertzen diot nere buruari, zen... Ez baina, maite dut hemen nire dantza iraultza etorri baino lehen beti pauso berdinak egiten ibiltzen ginen. Por cierto, oso koreografia berezia zen. Berdina egiten, egia esan. Bai, eske... Eta ni improvisatzen hola, zalia, bai, baina hemen iritzi desberdinak daude, gure nagusiari uste dut etzaiola gustatzen improvisatzearena, eta batzutan gainera zigortu egiten gaituzte puntuazioan txatean, improvisazioak kaskarrak izan hori direlako. Baina herriari gustatzen zaio, hemen guste sortu dugula jendea involukratzeko beste ez dakit errekatxo bat, eta hori beti da positiboa. Beraz, bueno, bai, ez horregatik, hori esan nahi nuen. Lehenengoaren gisa berean Eta nere maite duta ez dut elkarbanatu, baina oraintxe elkarbanatuko dut zuekin, eta nere maite duta gaurkoan pirritxentzat. Aiorarentzat. Gaur hasiko dira nere herriko festak, Tolosako festak, San Juanak, ofizialki. Pasaden asteburuan ja pretemporada modura aritu ginen hor topera, baina gaur ofizialki gaur hasiko dira eta txupinazoa gaur izango da, eta nork botako du txupinazoa, zein izango da gure txupinera ederra? Pirritx izango da, laguntxo batzuekin etorriko da, baina pirritx izango da txupinera, eta, bueno, ala bozkatu duelako herriak, eta iritsi zaizkit kontrako iritzi batzuk, eta badakizu zer egingo duan iritzi horiekin. Belarri batetik txartu, eta bestetik atera, eta hortxe, barruan, eraginik, eta ondoriorik utzi gabe, zer niri zoragarria iruditzen zait, bai pirritxek, bai porrotxek, bai katxiporreta talde osoak egiten duten lana, urte luze hauetan, hamarkada luze hauetan egin duten lana, gure umetxoekin, beraiek euskalduntzeko, beraiek dantzan jartzeko, beraiek irri egiten jartzeko, beraz, ez dute nahikoa txalo jaso, beraien ibilbidean, beraz, nire maite duta, beraientzat, baina, klaro, eske, ja dira amarterdik, orduan, igual aurrein bar dugu, zer dut zaizue. Bai, ez ezta? Bai. Venga. Ingo dugu. Venga. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Where do we go? Go from here? May I lightly want to see another year? Down to the water, down to the deep. Let's start small again and rebuild from here. But there's a light that shines within. Nik esan dizuet, gaur laranjaz jantzita etorri naizela pelikula bateko pertsonaia bati omenaldia egiteko. Ni gaur antxietatez mozorrotuta etorri naiz, batzuetan antxietatez mozorrotzen naiz, baino izkutuan eta jendea ez da ohartzen, baino barnean dara bat antxietatea, eta gaur esan dut ez, gaur antxietatez mozorrotuko naiz, baino gainera agerikoa izan dadia, eta horregatik laranjaz jantzita etorri naiz, hori kontatu dizuet alde batetik, eta beste alde batetik kontatu dizuet Dona Peian izinetu gurean dela, beraz, bi osagai horiek hartu eta sekulako errezeta polita egingo dugu. Donak atzo eren egun, ez dakit noiz, Inside Out 2 pelikula ikusi duelako, ez da, Dona? Hala da, bai, estrenora jo nintzen eta asko goxatu non, eta hortaz itzengo dugu. Zoragarri. Kesale. I'm gonna hold on. In the moments of doubt, I won't look for escape. Bueno, lehenengo kokatu egin beharko dugu agian entzulea, zer da Inside Out, Dona?
Dola zer da, Inside Out. Zer da? Zer da filmat. Filmat, hori da? Hori da. Bai, esan nahi dut, agian batzuk ez dute ezagutzen, ze orain bigarren atal estreinatu da, baina batzuk agian ez dute jakingo ez da lehenengo existitzen denik. Hori da, egia da. Zaila baino bai, gertatu daiteke. Bai, bomba handia eman zioten, 2015ean izan zen lehenengo pelikula, ez? Inside Out ingelesez, Del revés gazteleraz, eta intensamente Latinoamerican. Zene asko gustatzen zait intensamente izenburua eta bai. Inside Out da barrutik kanpora, ez? Bai. Izango litzateke olako zerbait. Del revés niri ez zait asko gustatzen eta intensamente asko gustatzen zait eta asko reklamatzen dut. Euskeraz nola izango zen, nahi entzamitzatzen. Barruko asuntoko, olako zerbait. Bai, ez? Inside barrukoak kanpora. Barruko... Ez, baina egin gabe... Baina euskeraz agian barruko asuntok. Natural gehatzen zait, ez beti egiten da itzulpen hori. Etxeko trapuk. Etxeko trapuk. Ez? Trapuzarrak. Bai. Jaleua, barrun jaleua, barruko jaleua. Naste borraste. Olako zerbait. Jaleoa. Gustatzen zait. Bigarren atalarekin etorri da Pixar, jaleo handiarekin, eta nik hitz egin nahi dut pelikulaz, eta saiatu naiz, spoilerrak ez egiten, baina segurazki egingo ditut. Saiatuko naiz ez, eta dakat dena apuntatuta ez egiteko. Eso, natorra apunteak super garbi eginda. Baina, agian ateako dira. Beraz, igual euki belarriakola eskuekin gertu badaz bada. Ikusi ezue? Nik ez dut ikusi zen, gainera esaman izun dona, zainago nere jobak oporretatik noiz bueltatu, beraiekin ikusteko zen, oso zalea dira, eta justo estrenuak oporretan harrapatu ditu. Eta orduan zain nahi. Ezakita aguantatuko duan, zen ja ikusi dut ni oso pirata naiz, eta interneten ikusten ditut. Eta badago interneten ja. Aurkitu dut. Orduan nago gauero. Baina, bueno... Gatxot, piratearen apologia egiten ari zara? Total. Bale. Argitzagatik bakarrik, Gustatzen zait gauzen gatik ordaintzea, baina pirata izan behar da bizitzan. Eraitsi behar da, indartsua, nola ez? Nik esango nizuke, Gartxot, 2 aldiz ikusi daitekela. Vale. Nik lehenengoa ikusi ditut pare bat baino gehiagotan, eta gainean ikusi dela pelikula bat agian lehenengoan gauza batzuk jasotze dituzunak, eta bigarrenean igual beste batzuk edo beste era batera ikusten dezula, ez? Beraz, bueno... Trailerra ikusiko dugu? Venga. Hori ez da spoiler bat, ez? Joan den astean horta zaitu ginen, Niretzat trailer batzuk nahiko spoiler dira, eta nik batzutan orain begiak izteitut zinema. Bale, lasai nik itxiko ditut. Tapatu begiak, estali belarriak. Bale, baina guk trailerra entzungo dugu. Joy coming to you live in Riley's mind. Make some noise! Sadness is in the house! It's anger! Let me at him! We gotta get our mouth guard, people! Fear! No, that's not ours! Disgust. Glad to have her on our team. Our little girl's growing up so fast. Ow. Sorry. It should be nothing but smooth sailing from... Hello! I'm anxiety. Where can I put my stuff? A new emotion. Oh, I'm sorry. We wanted to make such a good first impression. What do you mean, we? I'm Effie. Look at your hair. Oh, yeah, not happening. That's on we. On what? It's what you would call the boredom. What's your name, big fella? That's embarrassment. Welcome to headquarters embarrassment. Pertsona berriak ikusten ditugu, pertsonaia berriak. Going high. Bigarren atal honetan. There, buddy. Look, we all have a job to do. Ikusi ditugu lehenengo ataleko tristura, ze gehiago daudo, nazka, poza, inbidi, beldurra, eta orain ikusi ditugu antxietatea, ikusi dugu lotxa, ikusi dugu anui da? Asperdura. Eta inbidia. Riley's life requires more sophisticated emotions than all of you. You can't just bottle us up! We are suppressed emotions! Let Operation New Riley begin. Ojo kontzeptu hau, Rileyk zuek baino emozio sofistikatuagoak behar ditu. Eta kontzeptu horrekin gu gera emozio suppressed,
Reprimitutako emozioak gara, ez? Horra asaltzen, bueno, bada pelikula honetan asaltzen dien kontzeptu berri desente. Sarkasmo ere badago? Lucky we ran into you guys. Boy, we're so lucky we ran into you guys. Wow, those guys are jerks. Those guys are jerks. Bueno, itxura oso ona dauka, dona? Bada oso neri asko gustatu zait, lehenengo izugarri gustatu zitzaidan, batez ere delako pelikula bat, orain badira bi pelikula, zeina kontatzen duten zerbait gure barruan gertatzen dena, abstraktoa dena, oso komplexua dena, era oso simple batean eta erraiz batean aurrentzako bideratuta dagona, baina bueno, badakigu Pixarrek egiten ditula pelikulak ere bai, publiko guztientzako eta helduei badu hola keino ginotxoak ditu, ez? Helduentzako beti bezala. Orduan, hori kontuan izan da pelikula bat dela eta zerbait oso komplexua kontatzen dula oso era erras batean. Bueno, daude gauza batzuk niri asko gustatu zaizkidanak eta bai ekarri nahi ditut honea pixkat kontatzeko zertaz hitz egiten duen pelikula eta zer dago horren atzean. Pixkat alderatuta ere bai Pixarrek pelikula honetan kontatzen duen simplizidade hortatik abiatuta ze prozesu komplexuak diren benetan gertatzen direnak, ez? Hemen kontua dagoela protagonista bat, dela Reilly izeneko, neskatxa bat, ezagutu genuela aurreko lehenengo pelikulan. 10 urte inguru zituna, momentu hortan, esango nuke? Bai, horrelako zerbait. Bai. Eta orain helduagoa da. 12 urte ditu, esango nuke? Eta orain... 13 egiten ditu. Ze tarta bat azaltzen da. Segun nintzen zinemara... 13 jartzen zuen bai. Apunteak hartzen. Claro, eta nola, urte batzuk pasa diren, eta beste fase batean dagoen, emozioak ere aldatu egin dira. Hori da. Pixkat pelikulak ekartzen du emozio komplexuen kontzeptua eta pixkat segertatzen dan gure bizitzan, ez? Batez ere segertatzen da gure bizitzan nerabezaroan. Eta hau ja niretzako da gai bat super interesgarria, nerabezaro askotan badelako gai bat zeina, ez dugun ondo ikusten nerabezaroa ikusten dugunean ere kulturan askotan bada zerbait komplexua, kontuz, arriskutsua dena, eta hemen, paparra egiten dugu horrekin, identifikatuak ikus gaitezke, negon ikusten esaten, eske gomendatuko diet, nerabezaro pilo batei, nerabezaro ez, nerabe pilo batei eta behaien familiai, ze kontsultan ere bai, nerabekin lan egiterakoan askotan gai hauetaz hitz egiten dugu, eta badauden nerabe batzuk, zeina konstienteagoa diren haien prozesuak esate dutela, zegertatzen ari zait barrutik, dona, hausten ari naiz, eta da, bai, claro, maitea, hausten ari zera. Eta hori da, pelikulan ikusten dena, ez? Hasieran bezala, trailerrean saltzen den bezala, ezagutzen ditugun emozio horiek, pelikulak asaltzen dizkigu 5 oinarrezko emozio direla. Poza, beldurra, tristura, amorrua eta nazka, badakigu horik teoria ezberdina direla, baina azkenean dira, badakigu emozioak energia direla, eta beharrezkoa degula energia mota ezberdinak, bizirauterako. Horiek dira, oinarrezko emozio horiek, ez? Eta, batean, gertatzen da hor, katak bum ban ban, eta saltzen da nerabezaroa. Hemen ezago spoilerri, hori agertzen da, ez? Badakigu, bale. Bestela esan, egin keinu bat eta isiluko naiz. Esan daitek ere, eske neri, baina justo hor dalako, trantsizio horretan, baina esan daitek lehengo pelikularen ondorioare bazela, inozentziaren amaiera bezala, ez? Okerrez banago... nik hor da irakurri nuen, emozio guztien salda dago hor zentralean, baina bere lagun imaginarioa zen elefante barra delfin barra ezak izertzen, baina bazegoen hor pixkat lehenengo pelikularen ondorioa etzen igual justo nerabezaroaren atari horretan pasatzen den inozentziaren... Izan daiteke. Inozentzia, igual desagertu guztiz ez, baina bai aipatzen zen ja horreko pelikulan ere... Bai, alderdi batzuk jazo dela desterratua, ez? Bere lagun imaginarioa, bai... Etapa bukaera bat eta orain berri bat etorriko zenaren. Hori da, bai. Azkenean, beti aldatzen goaz. Bai. Eta eraldaketa hortan, jakinda, eraldaketa bakoitza oso pertsonala dela, badaude etapa batzuk, eta, nik uste ere markatzen ditula, baina, ekartzen digu nerabezaroa pantailara, kulturara, esan ez, hau gertatzen da, ekipo, ez da zer gertatzen, movida oso potentea gertatzen da nerabeen barruan, eta kontatzen duera batean, divertigarria eta trama interesgarriarekin. Eta hemen bai, esango dut, kontatzen duna ez da la guztiz horrela gertatzen.
Vale, badakigu pelikula bat dela, eta bai daude gauza batzuk, bueno, pues orain aipatuko ditugunak, ez? Baina, interesgarria da, nerabezaroaren sarrera hortan edo, batean, asaltzen direla, emozio komplexuagoak. Zer dira emozio komplexuagoak? Implikazio kognitibo handiagoa eskatzen dutenak. Zer gertatzen da? Gure garuna, gu jaiotzen garenean, oraindikan garuna ez dakagula guztiz garatua. Esaten da gutxi gora bera, 22-25 urte bitartean garatzen dela guztiz gure garuna. Orduan, nerabezaroa, bada aro bat, zeina dakagun garun plastizitatea handia, eta hor ja prozesu kognitibo komplexuagoak izateko gaitasun hori dakagu. Horregatik interakzio sozialak komplexuagoak dira ere bai. Lagunek hartzen dute garrantzi gehiago gure bizitzan, separatzen gara pixkat familiatik, dira prozesu oso beharrezkoak gure garapenerako. Orduan hor, emozio komplexuagoak ditugu. Baina, jakin behar dugu, hau ez dela pelikulan bezala gertatzen, bapatean, pin sortzen direla emozio komplexuagoak 13 urteekin, ala, venga, ez. De hecho, neurozientziak esaten du, 4 urtetatik aurrera ja emozio komplexu horiek existitzen direla. Vale? Ez berdin batean, txikiago batean, baina, bueno, antxietatea adibidez, lotxa, ja 4 urtetatik aurrera dago, eta dugu. Bueno, lotxa zait kostatzen irudikatzea, bai 4 urterekin, ume lotxatia asko daude, edo lotxa sentitzea, pena ematen dit pentsatzea 4 urteko ume bat antxitatearekin. Claro, gero hemen pelikulak ere aipatzen du, edo ikusten da pelikulan zehar, antxietatea badula bere alde funtzionala, eta horre deitzen diogu antxietate ona, edo deitzen zaio antxietate ona, eta bere alde ez funtzionala, eta horre deitzen diogu antxietate txarra. Niretzako ere pelikula hauek, bai biek, erakusten digute emozio guztiak beharrezkoak ditugula, ez ditugula desterratu, ez? Lehenengoan gertatzen zen bezala, poza saiatzen zela tristura ez izaten, ez? Eta tristura hau ez dugu behar. Hor ikasi genuen, edo hor ikusi izan, ostras, tristura behar dugu bizitza honetan, ez? Hemen pixkat mezu berdina azaldu egiten da, eta zurekin ikasten duguna, dona. Zurekin denboraldi honetan zehar, eta horretik ere bai ikasi dugu, ez direla emozio onak eta emozio txarrak existitzen, Claro, eske bestela, azten garenean joko hortan sartzen, desterratzen emozioak eta suprimitzen, eta movida gertatzen dira, pelikulan sartzen bezala, eta hau ez da spoilerra, trailerra agertzen da, momentu batean zeina betiko emozioak, aurreko pelikulan daudenak, 5 oinarrizko horiek, beste, tapoi batean sartzen dituzte, eta esaten dute, ez? Emozio reprimitutako emozioa gara, parra hundia sorrera zizian momentu horrek, saiatzen garenean hori egiten, desajustatu egiten gara, guztiz, hori ikusten da filman, Noel Riley, protagonista, ere bai, desajustatu egiten dan. Eta mezu horiek niretzako oso interesgarriak dira, ze ez da zerbait esplizitoa esaten dena filman, baino bai implizitoki jaso egiten dugu, ez da? Parra egin dezakegu horrekin, eta pixkat, ere bai, aurrekin, terapeuta bezala, ez, ja hartzen ditut horako tresna esateko, ke guai, porque aurrekin eta nerabekin, hau erabili dezakegu, esate. Gogoratzen dezu Railik nola ze gertatu zitzaion suprimitu zituenean emozio hauek? Bueno, eta laguntzen digu beti ikustea, ez, pantailan protagonista bati gertatzen zaiona, laguntzen digu hori ere gu onartzen, eta horregatik ni pelikula hauek asko gustatzen zaizkit. Beraz, ze gehiago kontatuko dizuet. Ez apuntek hartza joan baldin bazinean, gauza ditut hemen bostorri gauza zuteta. Azaltzen da, hau asaltzen da trailerran. A ber. Esan duke baiz. Nostalgia asaltzen da. Bai. Egiten du sartu irten super azkarra. Ez da, horratera dan handiko teori ez da, ez? Hori da lotxa. Birutu zaitun xalau, esaten bezala, gorrua jarrita. Brutala da. Eski oso ondo karakterizatu daude. Eske gozada bada. Saltzen da batean nostalgia. Nik ikusi sare sozialetan nostalgia alderatuta la que se avecinako pertsonai batekin, hirukote... Ez, eske bera jartzen dio ahotsa, ez? Vale. Nostalgiari jartzen dio ahotsa, Akinoekin bibako... Ai, ama... Jesus... Vicenta? Bai, izan daiteke? Baina Vicentaren... Vicenta igual ez, Vicenta Benito da Gema Cuervo, hori da. Hori da. Bueno, vale, hori da nik ikusi duana eta ez dudana lotu.
asaltzen da nostalgia, eta nire esaten duen, zertarako sartu duten nostalgia, sartu irten azkarrontan. Eta gona izpixkat, ikertzen honen inguruan, eta topatu dudana, claro, azkenean nostalgia nerabea garenean oraindik ez dago garatua, eta hori bai, igual, hau spoilerra da. Ai, a ber, oiana, belarri horiek? Vale. Spoiler txikia. Venga, bota. Hemen bai, beste emozioek esaten diote, itxoin, oraindik ez da zure momentua. Orduan horregatik bueltatzen da barrua, oso graziosa da momentu hori niretzako. Eta hemen ikertzen egon naiz, pixkat nostalgia badela emozio komplexo horietako bat, zeina ja nerabezaroa eta gero, pixkat helduaroan sortzen dena, eta laguntzen diguna, konektatzen gure haurtzaro eta nerabezaroko garai politekin, edo garai batzukin zeina normalean jartzen ditugu pixkat kolore arroxaz, ez? Margotzen ditugu, gogoratzen zara, ze ondo ibiltzen ginean, batzutan nik entzutitulako gauza, zer exazan, ez? Eskolara juten gineanean, talase geundean, eta esaten, ostras, ni ez ezatuta bizi nintzen eskolako garaia, eskola garaia gene, ostras, bai, polita zan momentu batzutan, baina beste batzutan, ez da, nostalgiak badu puntu hori zeina zailtasunak alde batera uste ditun, eta bizitako gauza politak remarkatu egiten ditun. Zertarako atea dute nostalgia orduan hemen? Ikertzen egon naizenagatik ikusten dut lotura bat dela, claro, antxetateak zer egiten digu? Prestatu egiten gaitu estenatoki ezberdinetan, bizitzako estenatoki ezberdinetan gertatu daiteken horri erantzunak emateko. Horregatik batzuetan gaude ohean, sofan, dutxan, bazkaltzen edo pixa egiten, eta gaude, bale, gero egin behar dut ez dakize, erosketak orduan, erosketak gero jungora ez dakin ora, eta, ostia, mezu bat bidali behar diot, ez dakin, ostras, eta mezua ez badiot bidaltzen, eta tuku. Eta da, emozioa zeina pizten duen, energia mental pilo bat, estenatoki ezberdinak, sortzen dituna gure buruan, eta prestatu egiten gaitu energetikoki, hau da, emozionalki, estenatoki hoiei erantzun bat emateko. Estenatokiak batzutan errealak dira, ostia gero erosketak egin behar ditut, bale, noiz jungo naiz lautan zedezakize, nahiko reala, edo, ostra, orain istripu bat izaten baldin badet kotxean, gertatuko zaio nere amonari. Subetrizte jarriko da. Bueno, pues, antxiedateak daka gaitasun hori, bidaiatzeko, gure buruak duen gaitasun horrekin batera, bidaiatzeko, edozein estenatokira, ez? Orduan, nostalgia bada emozio bat, eta berriz esatet emozioak energia izan da, nostalgia bada energia bat zeina, lausotu dezaken edo jeitsi dezaken pixka bat antxiedatearen energia aktibo edo hiperaktibo hori. Esaten, a ber, Maitia, tranquilidad. Ez? Gogoratzen zara ez dakin noiz gertatu zenan, bueno, ondo ibiltzen ginean, ez zanein besteako, ez? Orduan, lasaitu dezake, baina antxetateak esaten dio, ez, june mendik, ez da zure momentua, ez? Zure momentua. Antxetatea, bizi behar da en el susto. Orduan, nik hor lotu egiten ditut, eta pixkate ikusten egona izenetik, lotura badago, ez? Hor, eta, ze garrantzitsua den energi basuarekin ere konektatzea, ze bestela hiperaktibazioan biziko gera, ez? Antxietateak hartzen baldin badu gure bizitzaren kontrola, pozak hartzen baldin badu gure bizitzaren kontrola, biziko gara beti hortan, ez? Eta horregatik lehenengo pelikulan tristura zen garrantzitsua, eta bigarren pelikulan, ateako dituzu ezuek ere ondorioak, baina, hor nostalgia badu bere agerraldi txikia. Ze xalatuk dian, irudikatuta, agian, uste, ez dakit esan, ez dugu esan, baina marrazki bizidunak dia, ze agian pentsatuko du norbaitek, ez balin badu ezer ikusi, ez balin badak izertatzari garen, aktoreak direla horrela mozorrotu da, marrazki bizidunak dia, eta dia, emozio guztik dia, super xalatuak. Bai, eta oso ondo karakterizatu da daude. Eta esango nuke gainera, ez zaizu irutzen ez emozioa bakarri baizik, eta garuna beratzen, hau garunean pasatzen da, eta nik lehenengo pelikulako oroitzapena dauzka, baina ez dira bakarrik hor gure garunaren kontrolpean edo zentro demandoan dauden
emozioa bakari, baizik eta garuna bera nola esplikatzen duen, nola esplikatzen duen bizipen bakoitzak sortzen duen memoria bat, ez dakit gogoratzen zaten bola horiek, bola gainera izan daiteke ere horia, alaia balin bada memoria hori, tristea balin bada urdina, gero memoria batzuk ez zeuden nik core memories deitzen zian, hau da, Dianak memoria finko modukoak finkoak, bai, edolako zerbait izan, eta gero goratzen ez ere bazituela, nola zan? Bere izatearen isla batzuk bezala, ez? Hori da, pertsonalitatearen irlak. Pertsonalitatearen irlak, hori da, eta lehenengo pelikulan, ez dakit guztia, baina ja denak momentu batean erortzen ziren, edo eraisten ziren, eta ez da bakarrik emozioak da, pelikula horrek da, gure garuna nola irudikatzen duen, lehen odonako oso ondo esan duen bezala, nik uste umentzako erakargarria izateko, baina eraberean heldu ontzako, eta komila jartzen nahi naiz, sentsazioa eragiteko moduko ere bai. Dela da, hain komplexua ulertzea zegertatzen da hor barruan, hala ere, nik bai ekarri ditut pixkat eta asteriskoekin ditut apuntea jarrita, ze kontuan izan behar dugu gure garuna ez dula horrela funtzionatzen. Osa, hau da pelikula bat, da filma, zeina, transmititu egiten duen edo erakusten digun zer dago hor barruan, baina benetan ez dago kontrol mai bat, emozioek ez gaituzte kontrolatzen, askoz komplexuagoa da, emozio bakoitzak, hemen emozioak pertsonifikatua daude, emozio bakoitzak pertsonai bat izan da, errealitatean emozioak ez dute gure existentzian hainbesteko kontrol zuzena, eta ez dira entitate bat bakarrik, ez dira horrela funtzionatzen, ez dute horrela funtzionatzen, baizik eta sistema neuronal eta biologiko komplexu ugari implikatzen ditu, ez? Orduan, hori azaltzeko oso zaila da, orduan pertsonaiekin askoz errexago da, ez? Gero ere bai, filmak iradokitzen du, emozioak zuzenean beste emozio batzuen kontrola izan dezaketela, eta hori ez da egia, elkar bizitzen dira, eta gugera sinisten duguna, hau poza da, eta hau tristura da, eta orduan ere pozak jandu nire tristura. Bueno, ez da horrela. Sistema limbikoa, eta hainbat neurotransmisore hartzen dute parte hor, eta ez dago aginte mai bat eta aginte aldaketa bat, ez? Era berean, oroitzapen horiek hemen oso fisikoak azaldu egiten dira, baina ez dira horrela, bai badutela zerikusia gure identitatearen sorrera hortan, zeina film honetan azaltzen da, alerta spoiler txikia, azaldu egiten da beste kontzeptu berria dela sinesmen sistema eta balioen sistema, eta horre ikusten da ere nola gure oroitzapenek badute zerikusia sinesmen sistema hortan, eta nola gure sinesmen sistemak gure identitatea sortzen du. Baina hemen ere bai, identitatea azaldu egiten da zerbait finko bat bezala eta objektu bat bezala, errealitatean komplexuagoa da. Eta ez da literalki zerbait fisikoa, baizik eta garun guztia hartzen du, gure gorputza, faktore pilo bat daude hor interaktatzen dutenak elkarrekin, ez? Orduan, interesgarria da beti ikustea nola dena simplifikatu egiten den filman gu ulertzeko eta evidentemente zentzu bat emateko tramari, porque bestela jalea handia izango zen, ez? Eski gauza piba ditut, baina eski ez dakit spoilerrak egin ditudan, ez? Uste denbora bukatzen ari zaigula. Gainean ditugu goizeko 11, eta, azkeneko ondorio bat edo borobiltzeko, minutu pare bat badauzkazu dona nahi. Nik igual galdera bota nahi, bota dezu faltan oso garbi daukazun, hau da, diseinatu iezaguzu pertsonaia berri bat. Jo, eskerrik asko, porque hortaz ere egon naiz pentsatzen. Kolorea eta dena jarri, hau da, nahi dute, esatea zer den, zeinen antza duen, haundikotea den, txikia. Zu gatxot, esan dudanean 2 minutu dauzka gurtzeko, ez duzu kontzeptu ulertu, ez? Ez.
Pentsatuko dut, eta urrengo del moralirako Oso ondo. ekarriko ditut pertsonai berriak, ze, ostra, hori ez dut pentsatu, baino bai faltan bota dut, zea guztia gertatzen da, asteburu batean, Railik bizitzen duen asteburu batean, eta pentsatzen, ze polita izango zen, nerabe honen ikasturte oso bat ateatzea, osea, ikasturte oso batean bizitzen duen aldaketa guztiak, institutora sartu gurasoekin izanten dituen gatazkak, ez, ama utzi bakean, ja ez kontrolatu ni, pixat errealagoa den hori, ez, eta gurasoak desesperatuak, gurasoen bikotea hautsi egiten da, drama gustatzen zait, ez? Ze gertatzen da hor guztia, ies egiten du etxetik, eta antxetate horri ere beste zentzu bat ematea, ez? Antxetate erlazionalagoa, dago dena bere buruan, baina antxetateak, emozio guztiek badute eragina handia jasotzen dute kanpotik gertatzen zaiguna, ez? Begirada bat, ez, gurasoak ez digutean uzten ateratzen, ezakit ordubiak arte eta gu nahi dugu. Nik hor bai faltan bota dut interakzio, pertsonen arteko interakzio gehiago, zentratzen da asko emozioetan, orduan, pues hori zerbait komentatzearren, ni ez dakit nola sortzen den pelikula bat, film bat, beraz, ausartu egiten naiz, hau botatzea. Baino ondore bezala ikusi, konektatu, nik negarta dena egin un momentu batean, ez dut esango ze hori ja, txengo dugu beste momentu batean, baina dago momentu bat, niretzako, eta nik ikusten baldin baduzue, jakingo ez zein den, oso unkigarria, pertsona asko konektatu dutela nik uste behaien bizitzan gertatu denean hori, eta benetan oso ondo rekalkatuta dago, eta berriz ere, nahiko ondo iruditzen zait azaltzen dula prozesu hori zer dan eta nola bizitzen den. Eskerrik asko Dona Pellaniz Nieto, urrengo denboraldira arte. Ondo pasau dara. Ondo pasau dara, disfrutatu, eta gu jarraituko dugu hemen ikasitakoa gehiago ikasten eta sakontzen eta aplikatzen, baina goizeko 11ak dira, eta naiz irratiko estudio zentraletara joan behar dugu azken ordua ezagutzera. Emaiozu bigarren hau. Kaixo, Imar Sorazu, azken ordua zure eskutik. Hori da, egun non. Gazako genozidioa gogor gaitzetsi du nazioarteko eskalatzaien kolektiboak joan den apirilean, elkarte bateko 25 herrialdetako 1000 eskalatzaile batu zituen eskalada maratoi bat egiteko. Iragan astelenean berriz, kapiteineko The Nose bidean Stop the Genocide pankarta zintzilikatu zuten. Israelek Palestinako herritarren aurka indarrean duen genozidioa gizartearen zimendu guztiek astindu ditu. Politikariak, gizarte ekintzaileak, kultur mugimenduko eragileak, kirolariak, herritarrak eta bar. Arlo guztietatik ahotsa altxatu eta munduko bazter guztietan ekintzak egiten ari dira. Joan den apirilean adibidez Erresuma Batuko Climbers for Palestine taldeak ekintza ikusgarria egin zuen, gainera nazioarte mailako izan da, 25 herrialdetako 1000 eskalatzaile batu zituen eskalada maratoi batean, denera 376 kilometro eskalatu eta $85,000 bildu zituzten Palestinara bidaltzeko. Eskalada maratoiaren antolatzaileek ere eskertu nahi izan dute ekimen horretan parte hartu duten eskalatzaile guztien laguntza. Climbers for Palestine taldeak dio maila guztietako eta jatorri askotariko eskalatzaileak batu zituela, profesionalak, hasiberriak eta abar. Denek Palestinarekin bat egin zuten. Palestinaren aldeko murru bat eskalatzen ari gara, denak elkarrekin bombardaketen genozioaren eta garbiketa etnikoaren aurka. Hori esan zuten eta bestalde beste azken orduko badugu udalbiltzari dagokionez burujabetzatik eta burujabetzara ekarpena eginez azten eta sendotzen ari baita udalbiltza. 2024an bat egindako 13 udalerriekin guztira 82 kidek osatzen dute udalbiltza. Herri berrien inkorporazioa udalbiltzak egitasmoa orainari eta etorkizunari begira birformulatzeko emandako hausnarketak indartzen dituela berretsi du Aritz Alberdi Partzuergoko lehendakariak. Atxondo, Azpeitia, Bergara, Iturmendi, Lekeitio eta Lesaka dira udalbiltzara batu diren azken 6 herriak, pasaden ekainaren 7ko ezoiko kontseilu nagusian bat egin zuten Partzuergoarekin herriok. Urtarrileko kontseilu nagusian batu ziren beste 7 kontuan harturik 13 dira 2024an udalbiltzako proiektura batu diren udalerriak. Guztira 82 dira une honetan, elkarte honetako kideak, azten eta sendotzen ari den egitasmoa denaren seinale da datu hau. Aritz Alberdi udalbiltzako lehendakariak nahi zirratiri azaldu dion bezala hauexek, nire partetik azken orduko hauek.
Badirudi ez ditugula entzuten? Ez dituzu entzuten? Ez ditugu entzuten Alberdiren deklarazioak. Bueno, beste berri batekin jarrituko dut, barkatu eragozpenak, eta ertzaintza eta drogaren arteko lotura ikusi dugu. Bizkaia eta Kantabrian Guardia Zibilak eta ertzaintzak droga trafikoaren kontra egiten ari den sarekadan ertzain bat atxilotu baitute. Miaketa eta atxiloketa ugari ari dira egiten polizia ezberdinak Barakaldo, Bilbo, Leio eta Basaurik efekt dioenez. Momentuz, xehetasun gehiagorik ez dago, miaketa eta atxiloketa horiek Kantabrian ere ari dira gauzatzen. Bozento taldeak aurreratu du ertzain bat atxilotu dutela sare horren parte delakoan. Basaurin atzeman dute eta 24. promoziozko ertzain bat da. Hauek, beraz, nire aldetik azken albisteak. Eskerrik asko Aimar, gero 12etan informazio gehiago, guk aurrera jarraitu behar dugu, festa giroan. Laster entzungo gaituzue. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Midnight when I saw you, I was about to leave. You were in the corner, hanging like a masterpiece. You're dancing with all your best friends. Or maybe you could spend a song with me. In a tight t-shirt, I could see what's underneath. Talking over speakers, you leaning close to me. You took my hair behind my ear. I put my finger through the loop of your jeans. I knew right then, right there, it was so cinematic. Because it started to rain and I said, oh my God. Estatu Batuar musika industriako bisexualik sexienaren abestiak entzuten ditugun bitartan, kontatu behar dizugu, bihar ekainaren 22an, bizi festa egingo dutela Bilboko biran, bizi bisexualitatea proiektua kantolatuta, aritu ginen hemen beraiekin, bizi bisexualitatea da, bisexualitatea eta komunitate euskalduna uztartu nahi dituen proiektua, eta aurreko urtean ere festa egin zuten, antza denez oso gustora egon ziren, beraz, festa berri bat antolatzea erabaki dute, eta Bilboko bira aretoan izango da bihar, eta iruditu zaigu, proposatzeko modukoa zela, ze esan dugu, herriko festak direla eta ez direla, arte eszenikoetan ere, murritzagoa dela agenda, baina gauzak gertatu egiten dira Euskal Herrian, gauzak gertatzen dira astebururo, eta astean zehar baita ere. Baina gai honen inguruan, gehiago jakiteko, zergatik ez digu Olatz Artolak kontatzen, bizi bisexualitateko sortzaileetako batek, eta berari entzuten diogu kontatuaz, zer den proiektu eta zer den bira bizi festa. Me confieso, Padre, porque he pecado, porto el peso del cuerpo de su deseo. Fariseos en el púlpito prepara el odiseo. 1989 urtean ospatu zen lehenengo aldiz bisexualitatearen ikusgarritasunaren astea. Eta ordutik urte asko pasa badira ere, gehien errepikatu den esaldia honakoa da. Ez, bisexualitatea ez da fase bat.
La cruz y el triángulo en el lomo, a las malas sin esfuerzo los pulo, que tampoco me siento mal por eso. Y conmigo más despacio porque soy un puto pitbull cuando toca defender mi hueso. La mancha que lleva Eta zergatik errepikatu behar da hainbestetan esaldi hori? Informazio faltaren emaitza da, telesail eta pelikuletan gutxi ordezkatuta dagoelako, beste giro batzuetan beste ikuspuntu bat eman nahi izan zaiolako, edo kultura falta zaigulako. Me crié en una mazmorra, no llego a la hora, no me caso con tu hijo, no me arrimo a ningún árbol por su sombra, no me arrimo a ningún árbol por su sombra. Me he comido el manjar y las sobras, he bailado sobre todos tus muertos, he roto el esquema, mata al cazador, he pasado por tu calle a deshoras, he pasado por tu calle a deshoras. Eta galdera edo esaldi horri behintzat aurre egiteko asmotan eta behingoagatik informazio txukun eta duina izan dezagun jaio zen bisexualitatea, euskal bisexualen komunitatea, eta bertako Olatz Artola gonbidatu dugu gurera proiektuaz hitz egiteko. Egunon, Olatz? Egunon. Zer modu zaude? Ondo. Ondo? Bai, ondo. Ah, bale. Pixkat, zalantzati iruditu zait erantzun duzula. Nahiko ohikoa da nigan zalantza. Gugan ere esatera usartzen naiz, baina ez ondona. Oso ondo. Pero sigo viva por las calles de la pena, hay que pasar para comprarse la fama, cada día más cara esta puta que canta más alas. Bisexualitatea eta euskal komunitatea behar batetik jaiotzen da, utxune batetik jaiotzen da, eta zein dira lehenengo pausoak? Lehenengo pausoak izan ziren jendea ezagutzea. Hau hasi izan lehenengo urratsak ematen bizi duela 3 urte, esango nuke, azaro bueltan, eta guztia dator gaiaren inguruan nituen erreferentzia eta erreferente guztiak, edo erdal erreferenteak zirelako, edo Espainiar estatukoak, eta zeharkatzen naun gauzetako bat, eta behinenetako bat da euskalduna naizela, eta euskaraz naizela. Hortan, nahi nun gaiaz irakurri, gustatuko litzaiake gaiaz euskaraz irakurtza, baina ez neukan aukera, eta nahi nun gaiaz hitz egin euskaraz. Orduan, hasi nintzen ustez bisexuala zan jendeari ate joka hitz egiteko. Alei, askotan, ezakit, pudore asko egun galdera hori egiten, zuzenen galdera egiten, eta erantzuna baiezkoa bazan, edo behintzat, balimazan pertsonat gaiaren inguruan lasai edo gustora hitzen gozuna, gaiaz hitz egiteko. Askorik jakin gabe eta nahikoan kapuntxetan, holas izan duela 3 urte, une hartan topatu nun Kris Lizarragari indako elkarrizketa bat June Fernandezek egindakoa, eta elkarrizketa hori zabalduzun sareetan Junek aipatzen bera biboio zela. Eta horren ondorioz hasi nintzen Junerekin hizketan, eta orduan abiatu zen Larrabetzun paseo bat ematen. Halaxe izan zen. Proiektu batzuk jaiotzen dira sagarrotegi baten mai baten hueltan, beste batzuk juerga ostean ordu txikitan, Larrabetzun paseo bat ematen ez da abia puntu txarra. Ate joka esan duzu, jozen dituen ate batzuk, eta baita erantzunak jaso ere, 3 urte pasa dira, eta, proiektua gorpuzten joan da, eta gorpuzteko modu horietako bat, eskuartean duguna da, hementxe daukagun liburuxka hau, guztiz interaktiboa, esango nuke, sortuko nitzateke esatera? Bai, azkenean, fanzine itxura eman nahi genion, aske utzi nahi genion ere ekarpena, azkenen zure hitzak eta nolait zure gorputza ere nunbait jartzea forma batean zein bestean, uste bastante ariketa zaila dela, edo behintzat ez erosoa izan daitekeena, eta orduan behintzat utzi nahi genion tartea bakoitzari nahi zuen forman egitea hori. Beti ere geneuzkan muga batzuk, paperak berak dauzkan mugak, baina bai saiatu ginen hor, bakoitzak beretik edo ematen horregatik, fanzine bat osatu genuen, hori batzuk dia
iritzi artikulu modukoak, beste batzuk argazkiak dira, beste batzuk jolasak daude gidoi modukoak, oso modu ezberdinetan daude eta arte disiplina ezberdinetan paperera ekarrita eta fanzine honetara jendearen bizipenak, hausnarketak, denak pixkat bisexualaren inguruan, baina bakoitza ere ertz batetik. Asko gustatzen forma ematea, erabakitzea nolako zein izan zen euskarria eta euskarria behin erabakita zer eduki behartzuen eta agian zer utzi behartzen kanpo batzuetan hori izaten dena zailagoa. Baita ez da nahi izaten, ez? Iten zabiltzanen dena iruditzen zaizu oso garrantzitsua, baina egia da gero pixkat orrazte lan horitea ere oso importantea dela, jasoko dunak behintzat hobe gozez geratzea edo ase geratzea eta ez betekadakin da ustet hortarako bide ematen dula, baina egia esan ez zitzaigun asko kostatu zitzaiguna gehien bat lehenengo pauso horiek ematea izan zen, pixkat aipatu duzunaren aritik bazelako estigma batzuk zeuzkan gaia, oso lausoa izan zitekeena edo, ez oso gardena edo, eta orduan egoera horretan pixkat lurrartzea eta argia ikustea edo gauzak oso garden ikustea edo nitido ez dalako erresa, baina behin bidea egiten hasi ginanen egia esan, gero gauzak etorri zian, bidea inala oso erraz, jendea batu zitzaigun oso erraz, eta orduan, forma hartzen juntzan, proiektua bera, ez genion guk forma eman, berak hartu zuen. Berak hartu zuen. Bai. Barkatu aritz. Nik horretaz galdetu nahi nuen, gero hasieran, gero ja proiektua forma hartzen duenean igual errazagoa da, igual jendea etortzea eta zuen gana etortzea, baina nolako izan ziren lehenengo pauso haiek kaptazio prozesu hori zenbat esetz jaso zenituzten, o zenituen, eta nolakoa izan zen, ez dakit, igual jendeak hasieran beldurrarekin edo deserosotasunarekin, ez dakit, nola izan ziren kaptazio prozesu horiek? Zorionez ez genitun ezezko asko jaso, azken boladan asko posten naizera ezezkoak jasotzen ditudanean, zen niri asko kostatzen zait ez esatea, eta du norbaitek ez esateunen naizta oso dardarti esan dago, ondo, hau ere esan behar da. Ze batzutan ez du esan nahi, proiektuarekin edo eskaintzen dizuenarekin ere desados ez daudenik, baizik eta igual ez dela momentu egokiena zuk bertan parte hartzeko. Baina egia da guri, esken momentu honetan ez daukat gogoan ezezkorik. Akaso jaso genuen, baina ez daukat gogoan. Egia, hori, nik Juneren atea jo nuela oso ondo jakin gabe zer nahi nuen edo nora jo nahi nuen, neukan pretensio bakarra zan nik ez nuela lortu euskaraz irakurtzea edo hitz egitea, eta orduan nahi nuen jendeak euskaraz irakurri alizatea edo euskaraz hitz egin alizatea horretaz. Orduan hori hasierak bai izan zirela zailak, zailak edo ez horren erosoak ate joka jun behar izan genulako eta galdezka eta askotan kostaite zaigu, eta normala da, persona bakoitzaren identidadearekin lotutako galderakitea, bazkenen zaurgarriak izan gaitezkelako gai horrekin eta ez dezulako inor mindu nahi, ez? Eta orduan saiatze ginen hori oso hankapuntetan, oso zaintzen, zuzenean jo beharren, bidezidorrak hartzen erantzuna jakin alizateko, eta pixkat horrela. Baina egia da, jendea topatu ala, bai topatze genula, jendeak ezagutzen zuen jendea, eta hola... Sare bat erekitzeko mukoa. Hoi da, hola jun ginala saretzen askotan zuzenean gu jun ordez, guk norbaite, konfiantzazko norbaitekin hitz egin, eta arek ezagutzezun norbait, arek hola izan da asko. Osa, guk igual ate bat jo, eta igual pertsona horrek, etzan igual pertsona hori bisexuala, baina ark ezagutzezun ark, eta egia esan hola izan da bidea. Orduan, ezezko askorik ez, eta esango nuke bide horretan denak zeudela batea ezpazan bestea parte hartzeko, edo behintzat laguntzeko asmokin. Aipatu duzu, forma berak hartu zuela, eta badaudela jolasak, badaudela iritzi artikuluak, baita bertsoak ere, Bai, eta... Janire Arrizabalagarena da. Bai, Janire Arrizabalegen bertso sorta batzuk daude hemen, eta irratia da, eta badakizue denboraz nola ibiltzen garen denak ezin irakurri, baina baten bat irakurriko dugu oso interesgarriak iruditu zaizkidalako, begira.
Onartzeko denbora dezente da igaro. Bisexuala naiz esan, ta ze aurpegi arraro. Batzuek esan didate, jo, orain modan dago. Besteak galdetu, andre edo gizonekin nahiago. Boiera edo hetero, bikotean banago, baina inoiz ez didate bisexual esango. Ditxosozko modan dago, nola egin horri aurre, ze erantzun esaten dizutenean, ze modan dago? Nik uste pixka feminismoakin pasatzen da antzekoa izan daitekela eta kontua dela politizatzea, ez? Osea, identitate hori gorpuztea eta identitate horrekin, politika itea, ez? Hetero arauari kontra itearena, eta adibidez, Janirek aipatze ditun bertsoetan, modan egotea zarago, bai aipatzeu andre eta gizon, eta hor badao oso ikuspegi binarista bat, eta adibidez, bisexualitateak horrekin apurtzen du, eta hori ja nahi bai iruditzen zait, zerbait apurtzaia dana, zerbait oso politikoa izan daitekeena, eta oso modan ez da ona, esango nuke. Edo ez, dikotomia da ostean datorrena ere, boiera edo heteroarena, eta, klaro, hor beste identitateak sartze balin baiteu, igualetzea heteroa, naiz eta momentu horretan, akaso ze harreman euki ezakezun dela uste gero, ez, horrekin josten dula pixkat bertsoa Janirek. Orduan, bai, modan gauzak egon daitezke, baina modan dauden gauzak esango nuke ez daukatela funtsik eta haizeak eramango ditula, eta pixua daukana eta politizatzezunak, horre hoi oso zaila haizeak eramaten. Zauriren bat pistan, gorputz guztitan, galtzen duzu harima. Eta aipatu behar dugu, bai ala bai, bisexual ofizialaren txartela. Zure sexu orientazioa baieztatzeko, era ez oso burutsuan ligatzeko, jendea nahasteko, hemen bihurrikeritik, baina baita zaintzatik ere, asko duen kontzeptu bat. Ongi etorri bisexualitatera, hau da zure bisexual ofizial txartela. Nigandik zuretzat laztana, ez duzu behar inork bisexuala zarela itortzerik. Badakizu nortzaren, hala ere hemen duzu. Ze ideia ona. Bai, ez da nire ideia, hau ere ekarpen bat izan zen, euriek egindakoa, eurie zierbide, bera diseinatzailea da, eta gu honekin guztiarekin hasi ginenean, aipatu bezala, ni June Fernandezekin elkartu nintzen, eta biok abiatu genuen bidea, gero jendea batzen joan dena, eta bideak pixkat forma hartu du, June eta biok joan garelako euskal bisexuala elkarrizketak egiten, eta gero elkarrizketa horiek sareratzen, ezta? Eta behin materiala genuela, bai idatziz zein bideoan ingenun work in progress estiloko bat, jendeari pixkat komentatzeko zertan genbiltzan. Eta eurie juntzan saio horretara, ez? Eta gero bera agertu zen beso zabalik, gauzak egiteko prest, eta nahiaz, eta aipatu zigun ideia hau zeukala. Eta guri ere, oso graziosoa iruditu zitzaigun, eta fanzinean sartu genuen. Aparte doa, alegia fanzine barruan, baina atera daiteke, eta moztu eta bar, eta guztia bere ideia izan da. Modaz beba hitzi nozu eta interesgarria iruditu zait, nola jarri dituzuen hemen margo batzuk edo arte ezberdinetako irudi batzuk, eta nola, hori moda, baina ez da bakarrik gaur egungo gauza bisexualitatea, ez da nola aspaldiko artean bebai agertzen ziren olako, referentziak edo irudiak edo, ez dakit. Bai, Ainhoa Güemesekin dakoak dira horiek, hainbat inditu fanzinean bertan, eta bai, argi dago ez dela gaur-gaurko kontu bat, igual bai da egia orain aidala gizarteratzen, edo pixkat olatua ere datorrelako kanpotik edo, eta gaia pixkat azaleratu dalako, baina gaia orain azaleratzeak ez du esan nahi lurrazpin sekula egon ezanik, beste mugimenduekin ere ikusi deu, bidea zabaldu diguten eta erreferente, eta berai esker ere hemen gauden boierek
adibidez ere, etzian utxetik hasi eta errepente bide hau guztia egin, beraiek ere bidea urratuta datoz onaino eta iragan luze batetik zeina asko hitzalean eta ezkutuan da eta bisexualen kasuan esango nuke berdin-berdina dala. Asko dauzkaun referente asko ere, internazionalak eta direnak, eta artistak eta abar, askotan sailkatzeiteu edo hetero, edo marika, edo boiera bezala. Eta asko jakin badakigu adibidez, eta orain oso binarista izango naiz, baina gizonekin eta emakumeekin harremantzen zirela, orduan ez dakit beraiek nola identifikatuko ziren, baina aukera bat dao pertsona horiek bisexualak ere izateko adibidez. Aipatu dugu, ez, binomiotik haratago, gauza asko landu direla hemen, izan ze indargune dun bisexualitateak identitate politiko gisa, izan binarismotik haratagoko ertzak, baina fanzine eta liburu honetaz haratago nik aipatu nahi nuen festa. Ze pedagogia oso ondo dago, ikastea oso ondo dago, nekeza da. Beti, ez? Denbora guztian ikasten aritzea, geure buruak zuzentzen aritzea, autokritika egitea, ikasten jarraitzea, ingurukoei erakustea egindakoa, baina pixka bat horri kontrapuntu bezala festa egin behar da. Eta bizi festa bada. Claro. Larrabetzun paseatzea oso ondo dago, baina biran dantza pixkatitea baita eharra izan zen, bai. La Furia entzun dugu eta entzuten ari gara eta La Furia bertan izan zen, okerretze banago? Bai, Furiak kontzertua emantzun, Miren Narbaizak ere bai, eta gero DJak ere izan genitun, Eromena aitu zan, baita Chris Lizarraga ere, Klis, eta egia esan, ezagit baten bat aztu zaiten dala bada barkatu, baina ja denboratxoa pasada, iazko ekainen izan zan, eta bai, izan zan nola baitere, aiginan oso modu atomizatuan ezagutzen jendea, bagenekien jendeak ezagutzezula elkar bistaz edo lagunaren laguna zelako, eta iruditzen zitzaiguna zan oso importantea guk nolabait paperean edo bideoan josi genitun historia horiek guztiak elkar ezagutzea, zeren bizipen asko konpartituak zian, baina asko iritsi ziren horra oso bide desberdinetatik eta oso testu inguru desberdinetan egonda. Eta, bueno, hori guztia elkartzea eta gainera. Festa batean, dantzaiten, eta ondo pasatzen. Bueno, ustete baita hori badala nolabait politika egiteko modua, Alegia, espazio bat hartu eta espazio horretan disfrutatzen egotea, berez oso onartua etzan egongo argazki bat zanen hangoa, netzako oso ederra izan zan. Uste denak oso hau zapore honakin bukatu genula. Que partan de bases más suyas, pa' ver si dejan de hablar mierda. Que dejen paso a las segundas, que hemos reventado el esquema. Que sepan que sobran, que tiren, que cierren la boca si quieren mantener... Olatzari gara goxo-goxo zurekin eta arituko ginateke luze eta zabal, baina denborak aurrera egiten du eta hau irratia da. Gaiak ertz asko ditu, komunitatea ere egitzen ari zarete, segulako lana egin duzue. Norbait, falta zaigu aipatzeko elkarrizketa bukatu aurretik, norbait zerbait esan nahiko zenuken beste zer? Ez, hori, iazko urtea aprobetxatu genula pixkat bizipenak biltzeko eta jendeari eskura jartzeko, pentsatzen norbaiti helduleku on izango zitzaiola, eta aurten hasi gehala pixkat bisexualitatearen inguruko kulturaren irakurketa edo analisi moduko bat egiten eta gero kulturpiezak biltzen. Orduan aurten ekainean berriro ere hori guztia jarriko du jendearen eskura, hemendik eta ekainera bitarte eta ekainean berriro asmoa elkartzea eta ospatzea. Jarraitu eragiten Olatz, eskerrik asko gurera etortzeagatik, bigarren kafera etortzeagatik, oraintxe konturatu naiz,
bigarren kafea dela hau eta ez dizugula kaferik eskaini. Dagoeneko eguneko bigarren kafea hartuta daukat, beraz, primeran. Oso ondo. Ondo atera zaigu jugada orduan. Eskerrik asko balatz eta ikusiko dugu elkarkaleetan. Berdin. Zut inoiz ukatuko zer den. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. It's like being on the outside of an inside joke. It's like when they only got Pepsi and you really want Coke. It's like finally get a text back and it's just your mom. It's like when you just broke up and they play your song. I know this shit is kinda stupid, but it's just the way I'm feeling right now. And I hate that I could tell that someone's probably in my shoes by now. Right now I know she thinking that she found herself a winner. Oiana, plan proposamena ingo diguzu? Bai, gauza asko ere ez daude, baina, karo, San Juan adiago, jurizu balduzu tarterik, asteburuntan, hola zerbait ikustera juteko. Kontzertuak gain eta hemengo festa giroaz gain. Ez, herriko festetako kontzertuak, ez zela asteburuntan enez, gartxote badu zerbait, festari festa? Ez? Klasean bezala galdera badaukat. Bota, komunera joan naiteke. Ez, hau alda zuana, gainetik saltatziena. Bale, jazta. Oixe, galduta, urtea azkarregi pasada, seinale, bai. Liburua bota itzak ez, bagian paperak, apunteak, Bai, bueno, hain ikasi markoetu daran ez, off-record komentatu zuten examen bateako, baina bauzkat, etxian, traste bat botako, bai. Bueno, gaurko bi proposamen ekarri jut. Bat, From England with Love, hori Gasteizen ikusi izango da bertako printzipal antzokian 7 terdietan, eta konpositore ingelesen hainbat lan erabilita, estilo ezberdinetakoak, roka, desbatzako musika, elektronika, edota soinu zirraragarriak oda bat eskainiko diote herrialde honi. Eta beste proposamen bat ere, berezia, geure a edo geure ra izenburuan nahi dugun bezala irakur dezakegu. Alegiako elorri frontoian eskainiko du arrobi dantza vertikal taldeak, gaur gaueko 10 terdietan. Eta emakumeen inguruko memoria zalantzan jarri nahi du lan honek, Juantxo Zeberiok egin du musika, Toti Martinez delezearen bertso batzuk, eta Paco Gramajeren proiekzio animatuak egongo dira. Larun baterako ere baditugu proposamen batzuk, ai gure joaneteak, azkainien eskainiko da San Iñaz opor zentroko gelan 8 terdietan, Patxo Telleriak idatzitako lan hau eta Mikel Laboari eskainia. Saturraranen estreinaldia izango dugu Arriaga antzokian 7 terdietan, eta libreak izaten erakutsi zigun belaunaldi galduari egindako omenaldi bat da. Kirmen Uriberen libreto bat erabili dute, musika eta ikuskizun anitza izango da. Otzikara dantza ikuskizuna eskainiko du Berdini dantza taldeak Zumaiako Dieta kalean 7etan, eta Maitasunak Adriana Bilbao flamenko dantzariaren estreinaldia Getxoko Musikebarrin eskainiko da arratsaldeko 8etan, eta kasu honetan olerkari ezberdinen olerkiak hartu ditu Adrianak, oinarri, musika, dantza eta indar handia duen lan bat eskaintzeko Josean Artze, Itxaro Borda, Federico García Lorcaren lanak adibidez, eta maitasun ezberdinak edo erakutsiko dizkiguten maitasun erromantikoa, pasionala, obsesiboa, eta, hortxe gai ezberdinak. Ez baietan ainestu datorroraina. Eta iganderako, San Juan Suaren aurretik salto egin aurretik, beste batzuk, Troia Oiartzungo San Juan plazan eskainiko dute ordu batean, Erika Olaizola, Mankai Gaztainaga eta Iraia Eliasek, 3 superheroi dira, gure herria salbatzera datozenak, eta beraien lana eskaintzen hasi dira berriz ere. Ximunekin hitz egin genuen astelenean, Ximun Fuxekin, eta Lurrez Estali lanari buruz aritu ginen, berriz ere asteburu hontan izango dira lanean, baina, esan bezala, sarrera kasu honetan bai, agortuak daude. Ara, begira.
Soldautarena ere iritsi da, ona? Bai. Eta Ibai Ondo dantzan jaialdiari buruz aipamen txiki bat egingo dugu, 3 egunez, ostiraletik igandera arte, Miribilla eta inguruetan ospatuko da, eta 8 konpainia arituko dira bertan, eta 2 konpainia bilbotarrak dira. Ostiralean esan bezala hasiko da, arratsaldeko 7etan emanaldi bat eskainiko dute, 7:30 beste bat, eta 8etan eta egunero horrela izango da, igandean, eguerdian izango da, baina bertan dantza ikuskizun ezberdinez gozatzeko aukera izango duzu, beraz, animatu. Orain hor baina, orain hasi berri. Gerorik badena, norantza, egorik badena, gorantza, erorita gero, gerorik badena, gerorik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Breaking my back in the heart of this land, feet above water and soften in sand. I could have wanted any part of this. Aritza Rodríguez, Zaldibar, aktore, musikari, akrobata eta zuzendaria. Beti gustatu izan zaizkio ekintza fisikoak, eta horrelaxe, antzerki eta akrobazia munduan trebatu da batez ere. Gurasoek beti esan izan diote teatreroa dela, txikitan beti aritzen omentzen txistea kontatu eta paiazoarena egiten. Magisteritza ikasketak egin zituen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta ondoren, antzerkia ikasi zuen Bizkaiako Antzerki Eskolan. Egun, bera ere irakasle dabilen honetan. Bere lehen kastina, bain ikasten ari zela egin zuen. Ikasketak amaitu baino lehen, eta horrelaxe hasi omentzen Kukubiltxo taldearekin lanean. Mamutxak antzezlanean. 2002 zen. Irakasle lanetan edota antzerki munduan lanean hasi erabakitzeko garaian, Mexikon gertatutako bitxikeria batek eragin handia izan omen zuen hartu zuen erabakian. Eta noski, gaur, honi buruz ere ziur galdetuko diogula. With the moon on my back, one side is pink and the other is black. I'm good at hiding in the dead and grey. Horrez gain, Indiako katajali estiloan trebatu da, Brasil edota Argentinan teknika akrobatikoetan, edota klaunean hainbat irakaslerekin. Formakuntza integrala duela esan genezake, eta batez ere, antzerkia eta akrobazia paraleloan landu dituela hemen naiz nazioartean. Lehen obra egin zuenetik, areto mota guztietan aritu izan da. Arriagatik, areto txikiagoetara edota kalera. Horrela, konpainia ezberdinekin lan egin du. Malas konpainiasekin, Letter lanean adibidez, Hortzmugarekin Superplasten, Gorakadarekin El viaje de Ulises edota Moby Dicken, Marmarrekin Tarzan edo Un pez en el corazonen, eta 2017an Barsanti konpainia sortu zutenetik, konpainia honekin ere buru belarri dabil. Azken konpainia honekin orain gutxi Leioako umore azokan estreinatu dute Lanean jarraitu 75 lana. Paco Revueltasek zuzendu du eta Juan Jotero, Asier Fragas, Paco Revueltas bera eta Aritza dira aktore lanetan dabiltzanak. Taldeak ohiko duen bezala, gizarte bezala pairatzen ditugun gai sozialak landu nahi izan dituzte oraingoan ere, umore eta ironia handiarekin. Uztailean emanaldi mordoa izango dute, eta baita iraietik aurrera ere, eta gaurkoan lan hau hobeto ezagutzeko aukera izango dugu, eta baita Aritza bera ezagutzeko parada ere. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Aritza Rodríguez. Egunon. Egunon. Gerturatu beldurri gabe mikrofonora, jarri eroso, eta nik lehenengo galdera egingo dizut, hau da galdera garrantzitsuena,
eta gero Oianak egiten ditu galdera sakonak. Eta galdera garrantzitsuena da, ea kafea gustoko duzun ala ez. Ba, noski bai. Vale. Ebakia edo kafesnea bai. Hori ez dugu askotan galdetzen, gero ja zehaztasunetan eta... Bueno, utza ere dan dezaket, Ai. Ez nea purtxo batekin gustatzen. Vale, orduan kafezaleen zerrendara Oiana aurten kafezale gehiago, Bai, uste du, xente, aldean abermena dela. Baina, bueno, holako da bizitza Goiuri. Hori da, eta galdera egin behar genuen, bigarren kafe izena du Ratxai honek, kafe hutsa tarte honek, baina, bueno, tira, Oiana orain helduzuk kafea ez den beste guztiare. Ados. Bueno, Baritza, pixkat, hasierarekin hasiko gara, edo joango gara txikitako momentu horietara. Nik esan du, txikitan, etxetik edo beti esan dizutela, nahiko paiazua edo txisteak eta kontatzen ari zinela. Gogoratzen duzu txikitan bazenuela ja zaletasun horian, zerkirako, fisikorako, akrobaziak egiteko edo? Bueno, lehenengo eta egin esatie, harritute geldituna zela dakizu zen sekreto guztixik. Ez da mundik atera dozu zen, baina, bueno, apurtxo bat flipaute geldituna, bai. Bai, txikiten nik egiz esan ez dut gogoratzen, baina nire gurasuek beti izan duztie, gustaten jatela pilo bat, pues musik entzun, dantzan eitie, txistie kontatzie, bai, eta gero oso harreman asko izan dudala beti ekintza fizikoekin, kirola beti gustatu izan zaitazko, hasi nintzen, bueno, ume guztize bezala hasi nintzen futbolin eta pelotan egiten, gero eskalada, gero akrobaziarekin sartu nintzen, eta beti egon oso ligaute, bai, kirola edo fiziko horren inguruko gauzak egiten, ez? Eta, bai. Baina magisteritza ikastea erabaki zenuen, eta okerrezpanago magisteritza bukatu ondoren, sartu zinen bain, Bizkaiako antzerki eskolan, eta gero hortik, bueno, kontatuko duzu gero, baina argi izan zenuen magisteritza egin ondoren bain sartu nahi zenuela, edo hor ere, bueno, zalantzak edo izan zenituen, nola izan zen? Bai, nik, bueno, amaitu neban magisteritza eta junitzen pues, ez neban nire burua ikusten ja matematikak irakasten umiei eta ineban viaje bat lagun batekin Mexikora eta han ezagutu genduan tipa bat zala bastakit sorgin moduko bat eskuek eta irakurtze basala eta arek ezauztan neuen dudatan, porque ja neuen antzerki tailer baten Zaldibarren, eta asko gustatu egiten pues, jolastie, eta pues, beti hastien zier itxaroten neban, no se heldu momentu hori jolasteko eta horretan aritzeko, ez? Eta ja neuen apurtxo bat apuntauta Bizkaiko antzerki ikastegian hasiko nintzela, baina dudatan neuen, lanera edo zengoz. Eta honek Andrik ezauztan, pues, nire eskuek irakurtzen ezagostan, guztiz konbentzi dute ezein behar nabala entzerkiz, eta horretara bideratzeko nire bizitzie, porque izango zala azerto bat edo, eta hor hartu nean apurtxo bat erabakiz, eta ja gero Mexikotik buelta, sartu nintzen antzerki eskolara, eta handik aurrera gauza batek besti ekarri dau, eta hasi nintzen lanien ja kukubiltxogaz, eta gero beste dana, eta gaurko egunera arte, onarte, bai. Onarte, ibilbide oparo eta politia izaten ari zarena, ez da? Bai, sortez beti eukin izen dut lana antzerki munduan hasi nintzenetik lanien, gauza bat egaitik edo besti egaitik, bueno, lehenengo onja akrobaziak ez dute zaitian hainbeste, baina izetez ez dute egin bapez, sartutena. Baina bai, hasi nintzen zirko munduan eta antzerki eustartuz eta hor malas konpainiasekin emon neban demoraldi luzetxo bat, kukubiltxo antzerki taldearekin baita, hortzmugarekin, gero neure gauzatxu egiten bebai. Eta, bueno, azkenien amaitu dute neure antzerki taldiek egiten, ez? Badaukate Barsanti antzerki taldea kaleko montaje egiten duguzenak, eta gero Marmar antzerki taldea. Eta bai, holan atzera begiratute, esatuz, zeharin pasetan den. Bai, gauza asko, bai. Gero badaukat hor buruan, bueno, hor pendiente gustatuko jatela, beti pentsatu izen dut asko audiovisualetan edo badala mundu bat ez dutela asko sakondu, eta, bueno, zentzu horretan pendiente daukadan gauza bat dala. Baina
horretan be aritzeko, hor ganien egon bida, ez? Eta aukerak baliatu, eta pues, antzerkisek ez da emon denborarik horretarako. Orduen zentzu horretan, pues, antzerki munduan topera ibilinaz, eta... Aipatu duzu zure sorkuntzak bi taldetan, ez? Hor buru belarri ere sorkuntza arlo horretan. Marmarren hemen izan genuen Eriz Alberdi duela egia esan ez da zenbat hilabete, aritu ginen berarekin, gero aipatu dugu Barsanti ere. Konta iguzu pixka bat nola sartzen zaren ere, konpainia ezberdinekin lan egiteaz gain? Bueno, orain nik ere nire lanak egin nahi ditut eta konpainia bat ere sortu nahi dut edo hor egon nahi dut. Bai. Nola hartzen edo nola hartu zenuen erabaki hori? Bai, ni baneuen, bueno, pues 2002 urtetik beste antzerki taldientzako lanean, ez? Eta ja, pues hau izan zen apurtxo bat, Barsantirekin Juanjo, nire lankidie, buelta usanien Madriletik, zeberak emon ban holan denboratxu bet Madrilen, pues, bai, pues, kastinek gehiten eta, bueno, aukerak hor bilatzen, eta ja buelta usan ja hemen gelditzeko, eta proposatu zidan zerbait egiteko. Eta horre deitu gauntzon Pako hori, eta, bueno, Pako sartu zen buru belarri nik neukon idea bat sortzen, eta horraz izan apurtxo bat azitxue Barsanti konpainia azteko. Eta gero Marmar antzerki taldearen etorri zen pandemia garaian, bueno, etxean gelditu ginenean, guk bagengo zen Gorakada taldearekin lanean, eta pues horre mundua ganera etorriak pandemiaren asunto guztionekin, lanbarik eta etxien sartute, eta horraz izan, apurtxo bat hasi ginen Zoomeko batzarrak egiten, batzar bideoiamadak eta honek, eta horre etorriak idea zuta sortzen, azten bagara gu zerbait berriz sortzen, eta bai, baina oin zerbait, enpresa sortukau, eta ez dakit, arriez gauko gara, eta enpresa bat eta ganea antzerki osea, seguro gauz, bitu, eta bai, azkenien hasi ginen, eta bitu, pues, ez da hain txarto joan, ez? Ez, oso ondo ari zarete, ez? Horretan, bai, oso pozik, ja, bai, bi lan atera doguz ja, Tarzan eta Arrainak bihotzean, eta oso harrera hona euki dabe, izatez Arrainak bihotzanekin Maxetako finalista gara, eta Tenerifera joango gara horre galara, eta bai, pozik. Eta nola sortzen dituzue zuen lanak, adibidez, nik irakurri dut elkarrezketaren batean, zu badituzu zure dramaturgo edo, bueno, gustatzen zaizkizun idaz edo dramaturgoak, baina zuek lanak sortzen dituzuenan, beste modu batean improvisaketak uste dut erabiltzen dituzuela asko, nola izaten da sorkuntza prozesu hori? Bai, taldearen arabera, eta baita lekua, hau da, kalean edo aretoan diren arabera, ez? Normalean adibidez, Barsantirekin egiten duguna da gai bat hartu, edo egoera bat, edo kalean gertatu daiteken zerbait hartu, eta horren inguruan azten gara lantzen. Eta hor bai, ez dugu idazten testu bat lehendik eta gero hori ikasi eta taulan jarri. Egiten duguna da, purbet, egoeraren inguruko improvisazioak planteatu, eta improvisazio horietan irtetzen den materiala biltzen joaten gara, Pako koordenatu egiten du, eta gero apurtzoa testuak bebai horre modu horretan sortzen ditugu. Eta Marmar antzerki taldeak erekin adibidez, lehenengo ikuskizuna egin genduana, Tarzan adibidez, esala, C. García Txapitoko konpainia zuzendariarekin landu genuen, eta arekin lan eginda gengo zen Gorakada taldearekin baita. Orduen ezagutzen genuen bere egiteko era, eta bagenekien berari be testu itxi bat ez jakola asko guztetan, eta guztete jakola bai improvisazioetan ataratzea gauzak, eta zentzu horretan nahiko berdintxu lan egiten dugu Barsantirekin konparatuta, ez? Bai, improvisazioak planteatu, kasu honetan bai badugu, Tarzanekin adibidez, bazegoen historia bat idatzita, eta orduan zentzu horretan badakizu gia bat daukazula, eta nundik noran joan zaitezkeen, ez? Eta gero, Arrainak bihotzean adibidez, guk asmatu genuen historia, eta lehenengo egin genuena izango zan storyboard moduko bat, bai, horre irudiak eta eszenak imaginatzen dit, eta nundik nora doan apurtxo bat historia sortzen dozu, eta gero
horrek estenak jasten dozuz, bai testuekin, bai ekintzekin, eta baina bai, dinozune, antzerki talde biekin improvisazioetan, bai, improvisazioetan landutako materialak dira, bai. Eta orain dela gutxi estrenatu zenuten Leioan, ez dakit nola irakurri behar den. Lanean jarraitu 75 edo LJ 75 hola ikusi dut eta esaten nun. Ez dakit ba? Kontaiguzu pixka bat zer den lan hau, ze gaina uztailan emanaldi deixente dauzkazu ez, eta iraietik aurrera berriz ere. Uztaien deka topera hogei bat emanaldi dola. Oira. Bauda, irakurri zenke gurosun modu. Lanean jarraitu 75 edo LJ 75, bai. Eta historia da, bueno, obrak hitz egiten du gehien bat, edo gai tronkala esango nuke dela populismoa. Orain agertzen hasi diren populismo fascista hauen inguruko refleksio bat egiten saiatu gara. Erretiroaren adinaren kontu hori hartuta planteatzen duguna da guru bat edo Juan Maria Arriortua izeneko enpresari bat da mugimendu honen sustatzailea, ez? Eta berak egiten duena da, hau izango da, ikuskizuna danean da, izango baliz moduan, kanpainaren lehenengo eguna, ez? Eta berak planteatzen du sinadura bilketa bat, erretiroaren adinaren lege hori aldatzeko eta atzeratzeko, 75 urtera atzeratzeko, bai. Eta bueno, guru honek ekarko du bere neskamea, bera neguriko enpresari bat izan da, neskamea dauka, bere bizitza osoan zaindu duen neskamea, eta bueno, horrek izango du protagonismo handia obraren erdian gutxi gora bera, non egingo dotzon kriston giroa bueno, guru honeri edo bai, pues berak egingo dauena da, ekarriko dozku kontrako eritzia, ez? LJ 75 urtera arte lan egitekoaren kontrako iritzia, ez? Ez dute askoz gehiago kontatu nahi, spoilerrik ez dutelako gure, baina bai, horren inguruan da apurtxo bate emanaldia bai. Oso gai nik aipatu dut, ez? Oso gai sozialak, badute politikotik ere bai, salaketatik ere, ez? Adibidez, Barsantirekin egin dituzuenak, egin duzue, legeago gara aipatu izan dugu uste dut guk agendan, agian azken aldin eta euki izan duzuelako, kale gorrian, akabo batek antidisturbioak, besteak kaleratzeak, besteak, bueno, bizitzan dauden bolada, txarrak, denek dute, ez? Sozialetik asko, bada Barsantiren ezaugarrietako bat, orain aipatu duzuna, bera ere, gai hoiek landu naia edo hoiek kalera atera eta hauei buruz hitz egitea. Bai, nik uste dut lehenengo sorkuntza egin genuenetik argi geneukala hirurak ere taldea sortzen dugun hirurak ere nahiko politikoki, nahiko korronte berdinan gaudela, eta bai, printzipio baten nahi genuen antzerki egitea, kalekoa, eta mezuarekin, ez? Eta hori umorearekin uztartuz. Apurtxo bat orain kalea beti izan da leku bat nahiko aldarrikapenak egiteko lekua eta baita kalean zerkiak eukidau kutsu hori, ez? Aldarrikapenak egiteko kutsu hori. Orain azken aldian teatro zuria asko, guk teatro zuria deitzetzeu, ez dakit, mezu holan konfliktiborik ez daukan teatroa, orain hasi da egiten asko, ez, hori. Eta guko hortik aldendu nahi izan dugu beti, eta beti ere nahi izan dugu jendearen barrenak astindu, eta apurtxo bat kontzientziak mugitu, eta, bueno, hausnarketarako bidea zabaldu, ez, publikoaren gan, ez, ondo dagoelako entretenimendu moduan ikustea antzerkia, baina baita ere erreflexiorako moduan, ez? Hori da, azkenan hemen askotan atera da, ez, hausnarketarako bide izan daitezela, ez, horrelako ekimenak edo ekitaldiak edo ikuskizunak, ez, pixka bat. Nahi nun ere pixka bat hitzegin, zuk noizbait esan duzun, ez dakit hola pentsatzen duzun oraindik edo, bueno, prentxan irakurri dut, auskalo ere. Adios, aipatu duzula noizbait, hemen agian diru publikoa eta bai, ematen dela, antzerkiari edo arte eszenikoei ematen zaiela, baina askotan gero falta zaiguna ere dela zaletasuna. Akaso beste leku batzuetan badagoela zaletasun handiagoa antzerkia ikusteko, edo akrobatzea, edo zirkoa, edo dantza, edo dena delakoak. Zer esango zenuke, gaur egun
horrela ikusten duzu egoera edo nola ikusten duzu hemengo Bai, nik uste arte nahiko, eszenikoa? osea, adibidez Euskal Herrien nahiko kulturarako, bueno, bideratzen da, edo kultura antolatzeko, bai, bideratzen da diru bat, eta diru importantea da. Baina, uste badagoela, ez dagoela lotura zuzen bat publikoarekin, eta, bueno, kostatzen zaiola Euskal Herriko publikoari bai antzerkira joatea, eta baita kalean ere gertatzen diren ekintzetan, eta, osea, kale antzerki obretan, bebai lekuaren arabera, badinotzut, badaude herriak non programatzaileak oso aktiboak diren eta sustatzen duena jendea eta artisten arteko erlazio hori kudeatzen duen eta bai sustatzen duen eta badaude, bueno, salbuespen batzuk, baina bai esango nuke apurtxo bat ematen dela dirua como hartuz, guk eitxau gurea, hartu hau dirue eta antolatu zuek guro zuena eta ja ez molestatu gehiago. Baina, ez dakit, beste modu batera gehiago lotu beharko litzakela publikoarekin antzerki, ez dakit, asaldu naizen, baina apurtxoat distantzia badago salto moduko bat, ez? Salto moduko bat ikusten dela hor, edo sentitzen dela, bai. Eta nola uste duzu alda genezakela guk hori edo alda daitekeela? Bueno, azken finien ondo daue gauzak egiten jarraitzea eta programazio kulturala oparoa izatea, nik usteot azken finien hori dela. Ondo legoke adibidez telebistan agertzea agenda kultural bat edo prime time garaian, ez bakarrik kirolak eta olako gauzak, benetan politikok hori potentziatu nahi badute, badaude bideak, ez? Baina ez dakite benetan nahi duten edo ez. Hori uste dut dara arazoa. Aipatu dut ez, leku askotan antzestu duzu Arriaga bezalako areto batean, edota kaleko txoko ezberdinetan, oso lan mota ezberdinak ere izaten dira, aukeratu, ez dizut esango, aukeratzeko, baina zer ematen dizu bakoitzak areto lau pareta horiek, edo eta gero kalean publikoaren kontaktu horrek, zer ematen dizu bietako bakoitzak? Bai, pues, bueno, nik beti esan izen dute antzerki obra bat gauza bizi bat dela. Ez dela pelikula bat jain dagoela eta horrez ezin dozu ezer mugitu, ez? Eta bai aretoan eta baita kalean antzerki obra bat estrenotik azken funtziora arte aldatu egiten da, ez? Eta hori biziri dauen zerbait da eta nik uste dut hobetzen joan behar dela. Kaleak daukona da, askozaz ere tarte itxigabeak utzi behar dituzula, zentzuan improvisaziorako lekua itxi behar diozulako kaleari, eta baita publikoarekin egoteko momentuak utzi behar deutzazuzela. Aretoan, apurtxo bat itxiagoa daude gauzak, baina beti osea, aldatu daitezke eta konpondu daitezke. Zein dodan gura, ez dakit, egizezan obra ezberdinak egin dotez bai kalean eta aretotan, eta biekin disfrutatzen dut, egia esan, bai, biekin disfrutatzen dut. Bai, bakoitzak berea dauka, ez da? Bakoitzak berea dauka, bai, hori da. Aipatu dut, Zaldibarkoa zarela, eta okerrezpanago, uztailaren 7an, San Fermin egunean, Zaldibarren bertan egongo zarete. Bai. Ez? Bai, Zaldibarkoen ez, baina, bueno, ja urte asko da, Zaldibartik kanpo. Askotan noa, nire gurasoak bizi direlako, eta bai, ja ohitura bat bihurtu da, Barsandit taldekoek estrenatzen dutenean zerbait, Zaldibarrera eroatea. Hango herriko aktorean, horregaitik ezagutzen nabe, eta bai, uztailaren 7an gaudean, arratzaldeko 8:00 eta aria galdu dut, ez dakit Ez hori esan, lotu behar nuen, jago jurik esan dit 12 hortxe ditugula, eta itxi nahi nuen, gogoratuz esan duzu uztailan 20 bat eman aldi dituzuela. Bai, Zaldibarren uztailaren 7an, baina, bueno, badekauz beste
beste pilo bat, irura, errenteri, sopela, bueno, hainbat deko guz. Baina bai, Zaldibarkoa nahiko berezia da niretzako, nadie es profeta en su tierra, esaten dana, eta Zaldibarren dekot ikuslegori kritikoena. Lagunak, familia, eta eure dire kaina gehien sartzen doztizien. Osea que, bai, ondo egin behar. Ziur egingo duzuela, eta guk jarraituko zaituztegu. Udaran ez gara hemen egongo, eta zingo dugu esan agenda, baina, bueno, iraietik aurrera ere badituzue, beraz, hoien berri ere emango dugu jakina. Eskerrik asko, Aritza, etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta eskerrik asko entzule, beste behin horregotegatik irrati uinen beste aldean, guk agur esan behar dugu, ze, klaro, entzuten ari garen bezala, Gartxotek eta Oianak tren bat hartu behar dute. Baina gogoratu, astelenean hementxe izango garela, egunero bezala, azken astea izango da datorren astea, eta 10:05 hementxe izango gaituze, San Juan eguna zuekin ospatzeko. Tren batean nago, kantu bat egin dizut, gauzak aldatzen diren unerako. Agian bada zerbait mendigaiurrez pixka batara. Keep calm and bigarren kafea.